Xabier Lertxundi, Erraniko alkatea, egunon. Egunon. Bidegurutze batean gaudela entzun berri dugu, hautsu honetan, egia esatera ez dugu bideo osoaren audioa entzun, ez? Atitxo bat besterik ez hautatu dugu, hasiera honetan, esango dugu mezu ez dela oso esperantzagarria nahiko irakorketa eskorra egiten duzue, momentukoaz baina, baikorra da etorkizuna? Baikorra da etorkizuna, eta bideo hori jarraituz gero, baikortasun hori ikusten da, ez? Aina esan dezun bezala, iru minutuko bideo bat da burujabe.hernani.eus webunean argitaratua dagona, eta nolabait egiten duna da orain arteko ibilbidea zein izan dan, edo gure sistemak zertara eraman gaitun, baino alternatibak ere badaudela adierazten da, ez? Eta bideo horrek ondo laburtzen du ze alternatiba plantatzen ditugun guk Hernanitik. Hori da gure gaurko elkarrizketaren helburua, alternatiba horien inguruan sakontzea, baina nolabait ere testu ingurua edo jartzeko aipatzen ari gara, ez? Egoera sozioekonomikoaren inguruko irakurketa ezkorra egiten duzuela garruarkoz. Bai, argi dago, eta uste pandemia garaian argiago elditu diala gure sistema kapitalistak oinarrizko beharrei ez diela behar bezala erantzuten, ez? Arrakalak gero eta handiagoak diala, eta hausnarketa honekin bagento zen, ez? Denboran, eta ez Hernanin bakarrik, uste irakurketa globala dala, baina denei ere pandemia garaiak hausnarketa edo klak bat suposatu zigula, ez? Eta hor, azaleratu intziala, oraindik eta gehiago ja sistemak zekartzan nolabaiteko akatsak edo sesgoak, ez? Eta hortik datorren nani buru jabe. Esaten ari garelako, azken finean irakurketa horretatik ez duzula, ez? Beso gurutzaturi geratu nahi izan nolabait ere, Hernani buru jabe egitasmoa jarri duzue martxan, horretan sakonduko dugu berala, baina eskatuko dizu labur baldin bada ere, hitz gutxitan esatea zer den Hernani buru jabe. Hernani buru jabe zukasien esan duzu herri proiektu bat da, zer nolako Hernani nahi dugun eta nola egin nahi dugun definitu nahi duna. Bueno, oso esaldi laburrean, hori bai kapazitatea. Bueno, esango duguna da, Hernani buru jabe duela oso aste gutxi, aurkeztu duzuen egitasmo bat dela, Ion. Ba bai, atxegindiko eremua txiki geratu zen urriaren batean, ikusmina zegoen Hernaniko udalako osatutako Hernani buru jabe egitasmoa ezagutzeko, eta ikusmina horri erantzunez asko izan ziren bertaratutakoak. Irakurketa oraintxe eman digu Hernaniko alkateak, gure jendartean egun nagusi den sistema sozioekonomikoa krisialdian dago, munduko aditu eta zientzialari ugarik bat egiten dute esatean, orain arte aritu garen bezala ezin dugula denbora luzean jarraitu. Horren guztiaren ondorioz aberastasuna ez dago behar bezala banatuta, eta jendartean dagoen desoreka etengabe handitzen ari da. COVID-19ak sortutako pandemiak agerien utzi ditu lehendik zeuden desoreka hoiek, eta gainera egoera bidegabe hori oraindik gehiago larritu du, eta etorkizunean larriago izango da ezer egiten ez badugu. Eta honen aurrean Hernanin zer? Bide berriak urratu eta horiek elkarrekin ibiltzea dagokigu. Bizitza posible egiten duten sektoreak berreskuratu eta bizibaldintza duinak bermatzeko bideari ekingo diogu. Bizitzak erdigunera ekarriko ditugu. Burujabeak izango gara. Zerbait egite horretan bost erronka definitu dituzte, puripurian dagoen energiaren kontsumoa, zaintza sistema, pobrezia eta bazterketa soziala murrizteko erronka, tokiko ekosileak sustatzekoa eta teknologia baliabideak guztion eskura jartzekoa. Bueno, Xabier, ez direla erronka makalak, pentsatzen dut bakoitzak ere bere ritmoak eta bere eragin esparruak ere beharko dituena, ez? Bai, oida, bakoitzak bere erritmoa darama. Aipatzen genuen zer da Hernani buru jabe herri proiektu bada eta herritarrekin egiten aigan proiektu bada, ez? Orduan, sektore bakoitzak aipatu dian eta garatzen aigan sektore bakoitzak baldu talde eragile bat, herritarrek osatua, eragile desberdinek, baita enpresan batzuk ere parte hartzen dute eta udalak ere bertan parte hartzen du, ez? Eta talde eragile bakoitzak erabakitzen du zer nolako garapena eman sektore estrategiko bakoitzari. Erritmak desberdinak dira, ez? Proiektu batzuk garatuagoak daude eta beste batzuk garatze bidean daude. Proiektu edo erronka hauek markatu dira edo daude markatuak, baina esaten duen bezala, Hernani buru jabe herri proiektu ireki bada,
eta edozein sektoreri irikia dagoena da, eta helburua ere bada gero eta sektore gehiagotan moduntan lanean aritzia. Bost erronka, bost lan eremu definitu duzu, ez dakit horiek zuek adostu dituzuen edo horiek ere herritarren partaidetzarekin edo definituak izan diren? Denetatik izan da pixka bat, zergatik eremuak eta ez beste batzuk. Batetik gu udaletik bagenbiltzalako sektora hauetan lanean, hainbat sektoretan proiektu desberdinak urteetan zehar edo landu izan ditugulako, eta bestetik jendartetik iritsi zaizkigulako behar edo eskaera batzuk, ez? Eta hor bat azpimarratu nahiko nuke, eta pandemia garaian oso agerian gelditu zana, digitalizazioarekin edo zerikusi azuna edo arrakala digitala edo aipatzen zana bere garaian, ez? Guk horren ingurun proiektu berezirik ez geneukan abian jarrita, ideiak bai, baina hor bai egoerak eta jendarteak nolabait aipatu zigun edo komentatzen zigun azeleratu bar genula hortan soluzioren bat edo bilatzen. Erronken artean iruditzen bazaizu, sakanduko dugu apur bat, aipatu dugu ez, energiaren kontsumoa hori duzuela erronka, bolo-bolo dabilen erronka orokortua dela esango dugu lentsago ere aipatzen aritu gara ez, badirudiela itzalaldiaren kontu honekin ere, bain bat ondorio ere ikusten ari garela ez gure komertzioetan, linterna kanpingasak horiek ere agortuta omen daude. Entzungo dugu lehenik eta behin Xabier Lehenbizi aurkezpenean hori honi buruz esan zenuena. Kontatu dugu, zertan zabiltan? Gure proiektuaren helburua da energian ere buru jabetzarantz pausuak ematea eta transizio energetiko justu bat sustatzea. Horretzen horretzak epizkate helburua. Eta hori nora egingo ez da? Damakigu gutxi gora bera urte bat lanean, 30 herritar inguru, hainbat enpresa, eta udaletxeak, eta erakundeak inguru honetan, eta pensatzen dugu urte honetan, nolabait oinarri nagusia, proiektuaren oinarri nagusiak finkatuta ditugula eta proiektu eramangarria dela. Baita ere urte hontan ere landu ditugu teknikoki bi proiektu, bat Zubipeko estalkiekin lotuta dagoena eta bigarrena Ereinotzuko frontoiarekin. Energia modu jasangarriagoan kontsumitzeko erronka. Erronka hori jarri diozue zeuen buruari, galdera da nola egiten den hori? Erronkatako atoia eta besta justua izatea, ez? Mikelek aipatzen talderagileako kidea zan aurkezpenean energia sektorea hitz egiten aritu zana. Proiektu konkretua da komunitate energetikoa sortzea Hernanin, irabazi asmoik gabeko komunitate energetiko bat. Zeze importantia iruditzen zaigun guri, behintzat oinarrizko beharrak asetuko dituzten azpiegiturek irabazi asmorik ez edukitzea, ez? Proiektu honekin badia hilabete desente, Hernani buru jabe nola baite garatzen edo hasi ginela urteterri edo bada, eta denborak nola eman digun arrazoi aukeratu genitun edo garatzen hasi ginen sektore bakoitzak zer behar edo zeukan eta denborak erakusten du, eta energiarena argi dago azken hilabete eta asteutan errekorrak betetzen ari anontan, ez? Nola, proiektu konkretu esaten nun bezala komunitate energetiko irabazi asmori gabeko bat sortu Hernanin, nun herritarrek, enpresek eta udalek parte hartuko duten eta bazkide izango dian, energia sortu Hernanin, printzipioz eta hasiera batean azpiegitura publikoetan plakak ezarriz eta hortik energia sortuz, eta gero komunitate energetikoek legediek ematen diote aukera energiaren inguruko politikak egiteko bere esparruan, ez? Kasu honetan udalerri mailan eta lantzen ari gara pobrezia energetikoari nola modu justuago batean erantzun. Hau da, ez orain arte sistema hain asistentzialista batetik. Modu justuago batean, zernani buru jaben helburuetako bat ere bada justizia soziala. Entzun berri diogu baiderez, aurkezpen horretan, aurkezpen egin zuen kideari, bri proiektu zehatz ere, ez dakit garatzeko bidean diren edo dagoeneko garatuta aipatu ditu, Ereinotzuko frontoiarena eta Zubipeko estalkiarena, ez dakit horren inguruko xetasunik emateri? Zehazten, lehenengo pausa izango da juridikoki komunitate energetikoa sortza, eta ja lan teknikoak egina da daude, proiektu teknikoak egina daude, bi azpiegitura hauetan plakak ezartzeko. Eta horrekin, albidetuko dana da, komunitateko kide dianek
hortikan azpiegitura horietatik energia jaso alizatia. Zaintzaren alorra ere, honek ere, bueno, azken hilabetetan zer esan handia ematen ari den alorretako bat, alorrau eraldatzearen beharrazero mintzatzen zarete, Hernani Burujaben, hauxi ez zion, zaintzaile batek aipatu dugun aurkezpen horretik. Nuestro objetivo es de democratizar los cuidados por vidas dignas, tanto para las personas cuidadas como para las que cuidamos. Behar bada hau izango da, bueno, Hernanin bezala gainerako Euskal Herrian ere ziurrenik pandemiak nabarmenen utzi duen gabezietako bat? Gabezietako bat, eta nik esperot ez aztia inorri en pandemia garaian zaintzaileek izan zuten protagonismoa eta orduan baloratu genitula, eta nik uste pixkanaka ere aztutzen nahi gala, ez? Elisa da kasu hontan zaintza sektora zitze gintzuna, eta ipatu behar da bereiek egin duten ibilbidea Hernanin, ez? Entzunan lizan degun bezala, Elisa Hernanira etorri zan pertsona bat da, eta zaintza lanetan dabilena eta prozesu baten bitartez kooperatiba bat sortu dutena, zaintza kooperatiba bat Maite Lan Hernanin. Berriz ere irabazi asmoi gabeko kooperatiba bat. Ze helburukin? Bi helburu, ez? Batetik, kalitatezko zaintza bat eskaintzia, ze hortan askotan ez gea arduratzen eta zaintza kalitatezkoa izan behar du, gure kasu honetan adineko pertsonentzat, eta baita zaintza lanetan dabiltzanen baldintzak egokiak izatia, ez? Eta duinak izatia hortaz ere aztuiten bai askotan, ez? Eta zaintza sektorean daukagun estrategiak eta kasu honetan programa proiektu zehatz badaukagu bi helburu horiek bete nahi ditu. Adinekoan bakarra da ez hautatuari aurre egitea eta otarako programa berritzaile bat prestatzen nahi eta martxan lehenbailen urte hau amaitu aurretik jarri nahi dugu, eta hortarako bitartekoak izango dira Maite Laneko kooperatibako kideak, irabazi asmoi gabeko kooperatiba ontako kideak. Azken finean, zaintzaren alorrean ezaketan kabiko eremua den, baina hor baitaude, zaintzaileak alde batetik, zerbitzu hori jasotzen dutenak bestetik, hori guztiak aintzat hartu beharko dira noski. Hori da. Merkataritzaren alorra ere lantzen duzue honetan, irakurriko dut zein den helburua, Hernanin merkataritza gune handien eta interneteko salmenta gune handien aurka lehiatuko den merkataritza sistema propio bat eraikitzea bilatuko duzue, Hernani Burujaben, bueno, hori helburua. Saiatu gara gu pixka bat gehiago honetan sakontzen eta egoibelategi agurtuko dugu horretarako, berak azalduko dugu norekin dagoen, egun hon egoi. Egunon bai, Donostiako Egia auzoan gaude, Mandasko dukearen pasealekoaren parean kokatuta dagoen lokal batean, edo bueno, garaje bat dela esango dugu, nire inguruan txirrindak ditut, txirrinda berezi asko, zergatik handian bereziak, kofra handiak dituztelako atzean, gauzak garraiatzeko, eta zergatik gauden hemen, bari garerako bai, Xabier Lertxundirekin, Hernaniko alkatearekin, Hernani Burujabe proiektuaz, eta honen baitan, arreta ditu dugu, zerbitzu bat opatu dugu, banaketa jasangarri zerbitzua dena, banaketa zerbitzua arduratzen den enpresa, Txita Txirrindak, mezularitza jasangarria egiten duen enpresa da. Bertako langile bat dugu gurekin, Harri Zuazo, egunon? Egunon, egoi. Ulertu ezagun ongi, Harri, Hernanin gora eta bera ibili zarete, herritarrek Hernaniko komertxetan erositakoa banatzen, ez da? Bai, hala da. Ekimen honekin, Hernanin izeneko ekimen honekin 2021 bateko otsailan hasi ginen. Hau, Hernani eta Gipuzkoako udalerri desberdinek buruan duten bertako edo tokiko merkataritza bultzatzeko neurri baten barruan dago, eta pandemiaren eraginez etxeko banaketa hau aurrera eramatea erabaki zuten, eta otsailetik bertan gabiltza Hernanin zerbitzu hau ere bertan eskainiaz. Eta adeletarik ez da, janari ez daiteke, Erraniko komertzio baten edozitako hainbat produktu banatzen dituzue. Hori da, azken finean hemen edozein kontsumitzailek denda batean edo komertzio batean erosten duen edozer, farmazi bat, supermerkatu bat, arategi bat, etxetresnen denda bat, edozer gauza, trizikloan sartzen zaigunean, guk eraman egiten dugu kontsumitzailean etxetera. Ongi zehaztuzu, nik txirrenda esan dut, trezikloa akaso itzegokiena da. Esan duzu, otxaietik ari zaretela banaketa zerbitzuenekin, nola hartu dute kasunetan Hernaniarrek, sorpresa hartze dute edo?
Ba, hasiera batean, ba, bueno, trizikloaren berritasuna dela eta txundituta edo harrituta geratzen ziren triziklo bat, ba, Hernanineko rotulazioarekin kaleetatik ikustea, baina, bueno, gero egia esan da normalizatu egin da, bertan Hernaninera autobus bat dago gure argazkiarekin rotulatuta, eta gaur egun, ba, bueno, normalizatuta dago trizikloa ikustea kaleetatik, eta ez digute inungo harridurarik sortzen. Zitan, bueno, finean beste enpresa handi batzuek bezala banaketa egiten duzuen, baina nabarmendu behar da kasunetan tokikoak zaretela, gertukoak, eta gainera alternatiba ekologiko bat eskaintzen duzuela. Bai, egia esan naguia 2006-tik gabiltza martxan hemen ba mugikortasun jasangarri baten bultzada emanez edo, eta gaur egun ba bueno daukagune Glasgowen ematen ari den COP bilera hauekin eta dela eta ba egia esan da ba gure trizikloekin uste dugu beintzat gure aldetik mugikortasunaren aldetik ba modu jasangarri batean egiten saiatzen ari gerala bazak egiten. Hemen zaila da egia esan ba komertzio edo multinazionale handi hauekin dituzten erramienta eta diru kopuruarekin hoien aurka egitea, baina bueno, aurka edo beintzat hoiekin batera jolastea eta beintzat hori saiatzen gara bai Hernanin, Errenterian, Ibarran ere izan dugu, Donostin ere, ba mezularitza zerbitzu hau aurrera eramaten. Gu horretan gabiltza. Hore, semenezun, ba, alako enpresa handiekin lehiatu behar duzuen honetan, pentsatzen duzuen abezalako enpresa batek, ba, tokiko erakunden, udalen babesa beharko dula, ez da? Interesgarri zaiteke. Gehien bat horrelako ekimenak, sortu diren ekimenak, edo gu partai izan garen ekimenak, guztiak, ba, bai, beti izan da, ba, instituzio bat edo, atzetik, ba, hasiera batean laguntza hori ematen, hori esan behar dago, eta eskerrak ere eman behar dago alde horretatik. Esan dugu, bueno, egian zaudetela, duke mandasko dukearen pasealekoan entzutzen ere, esango dugu atotxa dorrearen azpian gaudela. Bueno, nola egin dezake pertsona batek, edo erakunde batek, kasuanetan, zuekin bat egiteko, eta, bueno, ba, kontratu bat lotzeko, edo banaketari bide emateko? Hemen esan behar daukat, bi banaketa edo zerbitzu mota eskaintzen ditugula. Osea, naiz eta azken finean ekintza berberaren pakete bat leku batetik bestera eramatea, baina guk egiten ditugu ba, bai azken milako banaketa, distribución de última milla deitzen dela, eta kasu horretan gulan egiten dugu ba, paketeria enpresa handiekin, eta horiek egunero gure hemen atotxan azpian daukagun lokalera paketak ekartzen dituzte, eta guk banaketa egiten dugu bai merkataritza komertzio edo partikularrei, eta gero ez dago da mezularitza zerbitzua gaur egun tatamalez agian orain berriro hasiko gara berriz Donosti osoan eskaintzen, baina gaur egun 2020.000 batetik eta 2006-2007 irako postako deetan eskaintzen dugu zerbitzu hori eskatzeko zuzenean txitara deitzea izango litzake 943-27-45-85 telefonora, eta bai denda edo partikular bat izan da eskat zerbitzu hori eskaintzeko aukera dago. Zerbitzu hori, ba hori, esan dizut, mugatuta daukago gaur egun gure trizikloak ez direlako Donosti osora iristen, baina, bueno, espero dugu, ba, gian hemendik demora gutxira, berriz ere, ba, aukera dugun Donosti osoan eskaintzeko, ba, furgoneta elektriko, edo beste motako gailuekin, edo bilgailuekin. Bueno, acaso etorkizunak hori iradoki behar loke, lehentxago Glasgow aipatu duzu, bertan ematen ari den COP26 klimaren goi gailurra, etorkizunari begira, eta krisi klimatikoa gainean dugula, honi aurre egiteko, zuena bezalako zerbitzuak, ezinbestekoak behar lokuete, baina uste duzu bide horretan, norabide horretan ba, murgitzen ari garela? Nik esango nuke gutxinaka baiet, ze ikusten da, ba, esan dizuten moduan, ba, bai instituzio udalerri edo udaletxe desberdinek, ba, interesa azaltzen dutela, ba, beren herrietan, ba, horrelako banaketa jasangarri bat eukitzeko aukera emanaz. Bintzat, probak edo proba pilotuak aurrera ematen ari dira, horrek ematen du, bintzat interes bat azaltzen dutela. Gu egia esan da, ba, urteak gara matzagu zerbitzu hau azken milako zerbitzua eskaintzen, eta guretzako ez da zeo zer berria, ikusten dugu bai bide honetatik joan behar dutela, izan gara bai Europar proiektuetan eta abar, eta Europa mailan gu baino aurreratuago dabiltza, beste bai Berlin edo Inglaterran edo Frantzian edo horrelako Berlin sanatu, eta Berlinen egon ginelako eta ban ikusi ginelako horrelako triziklo edo bike cargo bikeen erabilera hau ba askoz ere handiagoa delako. Hemen
Euskal Herri mailan ba hiriburu desberdinetan bai badaude mezularitza bizikletaz edo trizikloetan egiten duten enpresak, baina banakakoa gara, osea eta zeuz normalizatua edo generalizatua, baina beintzat ateratzen ari da eta ber denborarekin aurrera batzen edo gehiago sortzen diren. Ba, urratxez urratx edo pedalkada bidea egiten da, arriz bazo txitako langilea mila eske Ernaiz Irratiarekin hitz egitegatik. Zuei, da hondo izan. Informazioaren aria. Bueno, eskerrik asko, Goi Belategi lankideari, txitako kide honekin, haien berri gurera ekartzagatik, Xavier Hernaniko, esango dute, abizena, ez dut astu, Xavier Lertxundi. Hernaniko alkatearekin gaude, Hernani buru jabe proiektua ze mintzo gara, besteak beste, finkatu dituzten errunken baitan, merkataritza ere finkatu dutelako, eta esaten ari ginen merkataritza sistema propio bateratzeak. Gaur egun, bestelako makroproiektuen aurrean, ezinbesteko ikusten duzu, propio sorte hori. Ezinbestekoa da, ez? Makroproiektuek gelditzia oso zaila da. Eta denak badakigu gure herritan ze gertatzen ari dan, ez? Hernanin bertan ere, saltokia handiak ere beraien lekua bilatzen dutela. Horren aurrean, handia txikia janiten du. Orduan, txikiak batu egin behar du handi horri aurre egiteko. Aurre egin guk beti esaten dugu. Oreka bat bilatu, ez? Deskonpentsaziorik ez egotia, ez? Ze importantia dan merkataritza eta ostalaritza, bertako ostalaritza bat herri baterako, ez? Sortzen duen dinamismoa, bertako giroa eta segurtasuna ere kaleetan, ez? Argitasuna ere ematen dulako. Orduan, denei komeni zaigu herri bizi bat eukitzia eta merkataritza, hortaz merkataritza eta ostalaritza bizi bat. Guk honekin egin nahi deguna da, udaletxeak tresnak eman sektoreari eta udaletxea bitartekari bat izan beraiekin beraiek batu ahal izateko eta nolabaiteko erantzun bateratu bat emateko gaitasuna izateko daukagun egoera hontan, ez? Erosketa iturak aldatzen aizaizkigulako, badia urte batzuk aldatzen aizaizkigula, eta gero erabiltzaileek edo kontsumitzaileok ere hausnarketa egin behar dugu, ez? Bai, nun erosten dugun, zer erosten dugun, horren atzean zer dagon, eta gure etxera zerbait ekartzen digutenean, bain banaketa sistema zitzaiten ari gehala, horren atzean ere zer dagon, ez? Baguk banaketa sistema bat udalak sustatu du hasiera batean proba egiteko, eta hori da udalan papera guk ikusten deguna, ez? Sektorari eman bitartekoak probatu alizateko, abiatu alizateko, ez? Eta banaketa sistema honekin hori egin dugu. Guk proiektu hori abiatuko dugu, goazen probatzea denboraldi batean, eta goazen indartzea denen artean, ez? Eta hausnarketa eta kontsumitzaile dagokigunean hausnarketa, ez, gure mugimenduak alde batea edo beste bateagin horrek ondori batzuk ditulako, ez. Erosketa aipatu duzula aprobetxatuz, atentzia deitu digu beste honek ere bai. Dirua pertsonen zerbitzura egon behar duela pentsatzen dugunez, Hernanin Ekilur sistema jarriko dugu martxan. Baina zer da Ekilur? Herritarron kontrolpean dagoen ordainketa sistema digital bat. Hernaniko herritarrek, komertzioek eta enpresa guztiek hartu dezakete parte bertan. Sarea zenbat eta zabalagoa izan, orduan eta indartsuagoa izango da sistema. Eta zein abantaila izango dituzu ordainketa sistema honekin? Ekilur erabiliz, herriko komertzioetan ordainketak egiterakoan deskontuak jasoko dituzu urrengo erosketetan gastatzeko. Eta erabiltzaileen artean dirua bidaltzeko ere erabili daiteke. Honez gain, tokiko ekonomia Ekilur moneta propioa. Ez dakit, martxan jarriko dugu horrek ze zalantza sortu dugu, ez dakit martxan duzuen dagoeneko. Lehenengo fase batean aigia, parte hartuko duten eragileen kaptazio fase batean, eta za proiektu hau azaltzen. Aurreratu entzun dugu, aurreratu ditu izango dituen abantailetako batzuk. Aldiz, ez aldu honek, nolabaiteko errezeloa edo sortzen herritarren artean, diot. Ez, horrelako moneta propio bat eukitzea, diruarekin horren eskrupuloso izaten garen eren monetan. Zer da, esan aurretik, zer ez da Ekilurrez, eta ustet hau azaltzen nahi gehan guztietan egiten deguna. Ez da, oain kripto txamponen inguruan sortzen den errezeloa, insegurioa da hori, ez du horrekin zer ikusik. Ekilur ordaintzeko sistema bat da.
gaur egun ordaintzeko sistema desberdinak daude, diru metalikoan izan daiteke, txartel bidez, edo beste bizun bidez izan daiteke, beste ordaintzeko sistema bat da hau. Eurotan lan egiten dana, baino sistema itxi lokalizatu bat egin nahi duna. Berriz ere, Hernani Burujareben filosofia duna, honen atzetik Ekilur irabazi asmoi gabeko kooperatiba badago, ez? Ze azken finean, lehen aipatzen honen, bai energiakin, zaintzakin, eta oinarrizkoak dian gauza hauekin, sistema hauen atzean irabazi asmoi gabeko erakundeak egotea ze garrantzitsua da, ez? Horrek balioan jartzen dulako eta garantia bat ematen dulako. Ekilur sistema, ordainketarako sistema digital bat da, herri mailan zirkuitu itxi bat sortzen duna, eta momentu hontan Ekilur hemen Hernanin eta Bilbon martxan dagona, baino Ego Euskal Herri mailan ere zabaldu nahi duna, baino lehenengo fase hauek bi herri hauetan egiten nahi gana. Ze lortzen dugu honekin? Ba, diru iesa txikiagoa izatea, ez? Hor datuak badaude Hernanin sortzen dan diruan zenbateko iesa izaten dan, ez? Eta adibide bat jarriko dut, eta komertzentekin askotan komentatzen deguna izaten da, ez? Merkatariek edo promozio sisteman bat egiten dutenean, deskonto sistema bat egiten dutenean, gu kontsumitzaileek diru bat aurrezten dugu hor. Zerk bermatzen digu aurreztutako diru hori, hau da, Hernaniko merkatariak egindako esfortzu horrek, buelta itzulera Hernanin izango dula, ez dago sistemarik, ez? Nik Hernaniko denda batean, beherapen batean aurreztu duten diruak, berdin-berdin gastatu dezaket edo plataforma digitaletan, hau da, zen multinazionalen internet bidezko erosketetan, edo beste herri edo hiriburuan. Bueno, ba, sistema honek nolabait itxi egiten du, kontsumitzailea nolabait bonifikatu erabiltzen duen bakoitzerako, baina bonifikazio horiek errin bertan erabili beharko dira. Bueno, apenas denborari gabe geratu gara, gerantzen zaizkikun bi erronketan sakontzeko, batetik interneteko zuntzare publikoa edo ezarri nahi duzuela, bestetik elikadura buru jabetzan aurrera egiteko tokiko elikadura sistema propio bat eraikitzea ere bilatuko duzuela, alere esango diegu interesa duen edo nori hortxe duela, burujabe.hernani.eusataria horretan sakontzeko. Bukatzeko eskatuko dizute, Xabier, apur bat balantzia egitea orain artekoaz, zer jaso duzuen herritarren aldetik, feedback hori nolako izan den, positibotaz jotzen dute prozesua? Oso positibo, ilusioa da guk proiektu honekin, esan bezala urriaren batean egin genuen publiko, guk nolabaiteko sukalde lanean pandemia hasieratik hasi ginen, nolabait aurretik gentuzen proiektuei marko hau jartzen edo aterki honen pean lanean, ez gu beraz urte terri bagoaz lanean, eragileekin elkar lanean eta aritu gat urriaren batean publiko egintzan. Ilusioa da nabaritu deguna, bai herritarrek eragileek hori adierazi digute, ikusten dutelako zerbait egin beharra da hola, eta garrantzitsua da azalpen hauetan praktikotasuna, ez? Nik oso praktikoa izaten naiz. Honek baditu azalpen teoriko, oinarri teoriko mordo bat, baina gauza praktikoak azaltzen ez balin baditugu, oso zaila da hau ulertzen, eta honek baditu. Eta proiektu bakoitza aurkezten degunean, eta proiektu bakoitzaren ekimen zehatza, eta nola egingo dan aurkeztu degunean, modu praktikoa aurkezten degunean, teoria orduan ulertzen da, ez? Esaten duna, publiko eta komunitario izatearena, ez? Hernani Burujabek hiru hanka ditu, udala, zentroan herria dago, berak modu antolatu batean erabaki bardulako zer behardun eta nola egin nahi dun, udala dago beste alde batetik hori gauzatu alizateko baliabideak errestuz, eta bestetik sektore ekonomikoa ere lurraldeari atxikita egonga sektore ekonomiko bat. Eta gure proiektu goiek, Hernani Burujaben baitan dauden proiektu guztiek, hiru elementu hori jasotzen dituzte oinarri horien baitan. Barrani Burujabe, espero dugu prozesu emankorra izatea etorkizunean. Xabier Lertxundi, Hernaniko alkatea, eskerrik asko gaur gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zoi gombita.